Zer nahi dut, Mari? Gogoratza laiz, ze sasoitan gauden. Neguan. Eta zer egin behar izaten dugu neguan? Gauzan dirik, ez? Behorrak eta ardik etxean ditinago, zutareko gurra nahi beste, eta baratza, porruz eta asaz, beteta dinago. Eta Hernaniko umeak zeren zain egongo dira? Egia, Mari Domingi eta Olentzeroren oparien zain. Noski! Jose Luis! Baina nik mus txapelketa daukat. Enkarna! Nik aurten ezin dut. 24ko afaria prestatu behar dut. Begoña! Guk ardia abesbatzako ensaioa daukagu. Arazo potoloa diagu, Olentzero? Arazoak arazo, 11 modu ezberdin zagon, opariak garraiatzeko, Mari. Bai? Tranbia hartuko diagu opariak banatzeko. Oidun, tximist gurdia! Bai, guazen Hernanira, tranbia hartzera. Tximist gurdia! Bai ez, Olentzero, tximiz gurdia! Apa! Guazen!